Kaixo guztioi, Janire Iparragirre naiz eta gaurko saioan 3D munduan barneratzen jarraituko dugu. Lehenengo saioan, objektu poligonal sinpleak sortzen, biratzen, eskalatzen eta nahi dugun tokian kokatzen ikasi dugu. Gaurko saioan, pausu bat gehiago emango dugu eta objektu bat modelatzen hasiko gara. Beraz, has gaitezen bigarren saioarekin, objektu bat modelatzea. Blenderren objektu bat modelatzen. Orain arte, objektu moduan bakarrik egin dugu lan, hau da, objektua osotasunean aldatuz. Baina objektu guztiak poligonoz osaturik daude, eta hauek erpinak, ertzak eta aurpegiak dituzte. Kubo baten adibidea ikusiko dugu. Goiko menuan, objektu modutik edizio modura aldaketa egin dezakegu, baita Tab tekla sakatuz. Erlaitz horren ondoan, erpinak, ertzak edo aurpegiak hautatu ahal ditugu. Behin goiko menuan ertzak aukeratuta ditugula, bat baino gehiago hautatu dezakegu aldi berean. Hau egiteko, lehenengo Shift tekla sakatuko dugu eta ondoren bigarren ertzan egingo dugu klik. Horrela, bi ertz aldi berean mugitu ahal izango ditugu. Aurpegiak, ertzak eta arpinak objektu poligonalak bezala mugitzen eta hautatzen dira. Adibidez, Z ardatzean bakarrik mugitu nahi baldin badugu, goiko aurpegia hautatu, G jarraian Z sakatu eta saguarekin Z ardatzean zehar nahi dugun lekura eraman ahal izango dugu. Kasu honetan, gauza bera egin genezake modu objektuan objektuaren eskala Z-an aldatuko bagenu. Beraz, Blenderren modelatzerakoan bi lan egiteko modu daukagu. Objektu modua, objektua osorik eraldatzen dugu, eskala osoa, kokapena, eta edizio modua, objektuaren osagaien arabera eraldatzen dugu, eta erpinak, ardatzak eta aurpegiak hautatu eta modifikatu ditzakegu. Modelatzeko, bi moduen artean txandakatu dezakegu nahi dugun neurrian. Modelatzeko momentua heldu da. Adibide hau lortzeko helburuarekin hasiko gara lanean. Pantailan edukitzeko eta modelatuan gida gisa erabiltzeko, beste lan eremu bat irekiko dugu goiko eskuineko izkinatik arrastraka eginez. Editore erako erlaitzaren gainean, editore mota Image editorrera aldatuko dugu. Open botoian klik egingo dugu eta erreferentzia gordeta dugun kokalekua bilatuko dugu. Orain, bi lan eremu ditugu eta haien tamainak alda ditzakegu. Guk ezkerraldeko lan eremuan lan egingo dugu, eskuinaldekoa erreferentzia bistan izateko erabiliko dugularik. Etxea modelatzen hasteko, gorputzarekin hasiko gara. Modelatze bati aurre egiteko orduan, objektu bakoitzari gehien egokitzen zaion oinarrizko maila poligonala zein den pentsatu behar dugu. Kasu honetan, etxearen gorputzarentzat sortuta daukagun kuboa erabiliko dugu eta haren eskala handituko dugu. Gorputzari forma emateko, bat tekla sakatuko dugu aurrez aurreko ikuspegira joateko. S, Z zapalduko dugu txikiago bihurtzeko, eta saguarekin erruleta mantenduz, perspektiba bistara itzuliko gara. Gogoratu espazioan ere mugitu zaitezkeela, 2, 4, 6 eta 8 erabiliz. Etxea estuagoa egingo dugu. Kubo hautatu, S, I sakatu eta ezkerreko botoian klik eginez. Orain, teilatuaren itxura eman nahi diot. Horretarako, geometria gehiago behar dut, beraz, edge loop bat gehituko dugu. Edge loop bat, pieza osoa inguratzen duten ertz multzo bat da. Geometria gehitzeko modurik ohikoenetariko bat da, ereduari xehetasunak gehitu ahal izateko. Baina oso garrantzitsua da, geometria behar denean bakarrik gehitzea. Zenbat eta geometria gutxiago izan, orduan eta errazagoa izango baita objektu batekin lan egitea. Edge loop bat gehitzeko edizio moduan egon behar dugu. Ctrl R sakatuko dugu eta ezkerreko botoian klika egingo dugu edge loopa finkatzeko. Ikus dezakegun bezala, buelta osoa ematen dio piezari. Klik egin aurretik gurpila erabiltzen badugu, aldi berean edge loop bat baino gehiago gehitu ditzakegu eta ezkerreko botoian berriz klik egiten baieztatu. Baina kasu honetan, edge loop bakarra nahi dugu erdigunean. Beraz, Ctrl Z egingo dut, orain arte egindakoa ezabatzeko,
eta prozesua errepikatuko dut. Ctrl R eta klik. Azkenean, behar dudan geometria daukadanez, erdiko ertza igo behar dut nahi dudan forma emateko. Bi erpinak ere hauta ditzakezu, gauza bera baita. Ertza aukeratu eta tresnen menutik T tresna aukeratu eta ertza mugituko dut Z ardatzean. Erpinak eta aurpegiak era berdinean lantzen dira. Erpin bat baino gehiago hauta dezakegu aldi berean, sagu edo padeko ezkerreko botoian klik eginez, arrastratuz eta korapilo bat sortuz. Hautaketari beste erpin bat gehitzeko, Shift eta saguko ezkerreko botoian klika egin behar da. Erpin bat deshautatzeko, Ctrl eta ezkerreko klika. Eta mugitu egingo dugu goruntz. Orain, etxeko gorputza daukagunez, teilatuaren goiko partea modelatuko dugu. Kubo batetik berriro hasi beharrean, gorputza bikoiztuko dugu lana erraztuko digulako. Horretarako, objektu modura joango gara, goiko ezkerraldeko erlaitzetik edo tab sakatuz. Ondoren, gorputza aukeratu eta Shift D sakatuko dugu, konfirmazio klika jarraian egin ez dugunez, beste leku batean bikoiztu dela ikusi ahal izango dugu. Koordenatuen ardatzean jartzeko, Cube.00 aukeratu behar dugu, teilatua, N erabiliz transformazioen leihoa irekiko dugu eta isa, I, Z posizio balioak jarriko ditugu 0. Orain, etxeko gorputzaren gainean jarriko dugu eta edizio modura aldatuko dugu. Aurpegiak hautatu eta teilatuaren beheko bi aurpegiak aukeratuko ditugu, Shift mantenduz, eta goruntz mugituko ditugu. Orain, forma emateko, goian ertzak aukeratu, beheko ertza hautatu eta bat sakatuko dugu aurrez aurre ikusteko. Shift eta sagu ruletarekin ikuspegi ortogonalen espazioan zehar mugitzen gara, eta ruletarekin suma egiten dugu. Nahi dugun tokiraino mugitzen dugu ertza. Tab sakatu, objektu modura joateko, eskala handituko dugu, eta bere tokian jarrituko dugu, GZ. Kamera biratuz edo 2, 4, 6 edo 8 sakatuz, perspektibara itzultzen gara. Orain, etxeak beheko aldean duen forma egingo dugu. Geometria behitu behar dugu, eta beraz, etxearen gorputza objektu moduan hautatu, tab sakatu edizio modura bueltatzeko eta Ctrl N et lupa gehitzeko. Lehenengo klika egin ondoren, nahi dugun altueran jarriko dugu, gutxi gora bera, eta ezkerreko klik egingo dugu. Orain, bere lekutik kanpo geratu diren erpin zentralak hautatuko ditugu. Bat aukeratuko dugu, gero Shift eta aurkakoa. Sakatu bat aurrez aurreko biztara joateko, eta mugi T tresnarekin Z ardatzean altuera berean utzi arte. Objektu bati geometria gehitzeko beste modu bat aurpegiak estruziatzea da. Plano batekin erakutsiko dizuet. Objektu moduan Shift A Mesh Plane. Mugitzen eta eskalatzen dut. G, S erabiliz. Edizio modura aldatzen badut, tab, plano hau erpinen, ertzen edo aurpegien arabera hauta dezaket. Planoaren aurpegia aukeratu eta E sakatuko dut, estruzioa egiteko. Nahi duzun lekuraino arrastratu eta ezkerreko klika egin. Horrela, plano batekin kubo bat sortu dugu. Estruzioak azalera luzatzen du aurpegi berriak sortuz. Ekintza errepikatu eta eskala tresnarekin konbinatu dezakegu, azkar modelatzeko eta ertzak egiteko. Hau da, E eta jarraian S sakatuz. Berriro, Etxera itzuliko gara. Kasu honetan, azken etxluparekin sortu ditugun aurpegiak aukeratuko ditugu. Banan-banan hautatuko ditugu aurpegiak, Shift sakatuta. Nahi ez dugun zerbait hautatuz gero, Ctrl, klik deshautatzeko. Dena deshautatzeko, objektutik kanpo, klik egingo dugu. Lupak aukeratzeko lasterbide bat ere badago. Alt eta ezkerreko klik eginez, lupa osatzen duten ertzetako baten gainean sakatuz. Denak aukeratuta daudenean, E eta jarraian S eta arrastraka joango gara nahi dugun tokiraino. Kubo perfektua ez denez, baliteke aurpegi batzuk egokitu behar izatea.
aukeratu egingo ditugu eta mugi T tresnarekin edo G, I lasterbidea sakatuta. Estruzio tresna, E, T tresnen menuaren barruan ere aurki ditzakegu. Atea modelatzeko daukagun erdiko etz lupa aprobetxatuko dugu, eta beste bi gehituko ditugu, atea hormaren gainean marrazteko. Edizio moduan, Ctrl R eta klik eskerrean. Erpin batzuk, pixka bat deskuadratuta geratzea posiblea da, beraz, gomendatzen dizuet, zuzen dezazuela, mailaren arintasuna garrantzitsua baita kalitatezko modelatze bat lortzeko. Atearen posizioa kokatu ondoren, edizio moduan dagokion aurpegia aukeratu eta barrura eramango dugu E tekla sakatuz. Eskailerak egiteko, tamaina desberdinetako 3 kubo erabiliko ditugu. Sortzeko, goazen objektu modura, Shift A, Mesh, Cube. Eskalatu eta bere lekuan jarriko dugu, ikuspegi ortogonalen laguntzarekin. Erpinak hautatuz eta mugituz, nahi dugun arabera utziko dugu. Gogoratu, objektu moduan, Shift D rekin, duplikatu dezakezula lehenengo eskaloia, beste biak egiteko. Denbora pizka bat hartuko dugu gure outlinerra txakuntzeko. Hau da, eszenan ditugun objektuen zerrenda erakusten digun eskuineko leihoa ordenatzeko. Cube 00 batean, klik bikoitza eginez, izena teilatuagatik aldatuko dugu, eta horrela eszenako objektu guztiekin. Horrela, horiek aukeratzea ere errazagoa izango da. Kamera eta argia ezabatu ditzakegu, hautatuz eta suprimirren sakatuz, ez baititugu behar modelatzeko. Garrantzitsua da antolatua izatea eta gauzak ondo izendatzea, batez ere proiektu handiekin lan egiten badugu. Gaurko saioarekin bukatzeko, tximinea moldatuko dugu. Berriz, objektu moduan, Shift A, Mesh, Cube. Kanpora aterako dugu tximinearekin erosoago lan egiteko, edo eszenako gainerako objektuak ere eskutatu ditzakegu outlinerretik objektu bakoitzaren begietan sakatuz. Interesatzen zaigun tamainan eskalatu eta edizio modura aldatuko dugu. Goiko aurpegia aukeratu eta ES sakatuko dugu kantua modelatzeko. Ezkerreko klik egin transformazioa gordetzeko eta orain E sakatu jarraian goruntz estruzioa egiteko. Eta ezkerreko klika. Barrura sartzeko ES eta ezkerreko klik. Eta berriro beheruntz E estruzionatu tximiniako zuloa egiteko. Gure tximinia outlinerrean izendatzen dugu, eta objektu moduan bere lekuan jartzen dugu. Beharrezkoa bada, eraldatu egingo dugu bere eskala. Tximinia mugitzerakoan, mugitzeko tresna erabiliz gizmoaren ardatzak mugitu eta arrastratu egiten ditu. Isa eta I ardatzen zehar mugitu nahi badut, hau da, Z ardatzari eragin gabe, karratu urdinean klik egingo dugu. 3 ardatzetan mugitzeko, erdian sakatuko genuke. Gaur ikasi ditugun tresnekin, edizio moduan ere lan eginez, etz lupak sortzen, estruzioekin eta aurpegi, etz eta erpinekin lan eginez, gauza inorganikoak modelatzen has zaitezkete. Zaila zaitezte ordenatuak izaten, bai outlinerrean, bai geometrian bertan, eta ez sartu geometria beharrezkoa ez bada. Modelatzean, kuadro bat margotzen denean bezala egingo dugu, xehetasun maila pizkanaka handituz, aurrez aurretik pentsatuz. Nahi duenak, atea, leihoak, modelatu alditu. Nahi duzuen neurrian, jarraitu alduzue etxea modelatzen eta detaileak gehitzen. Blender edo antzerako softwareak menperatzeko ordu asko inbertitu behar dira, eta sortez, gaur egun tutorial eta informazio pila dago interneten. 3D ikastea ez da inoiz hain erraza izan.